Anderrek lehiaketa bitxia antolatu du Europako Batasuneko diruak ezagutzeko. Prest al daukazu saioa, Ander? Bai, ni ere banoa lehiaketan parte hartzera. Kaixo ikusentzuleok, ongi zaudete? Lehiaketa bat prestatu dugu Mirutegia telebistan. Euro deitu diogu, aurrera ba errotuloa. Benoa, has gaitezen gure lehiaketarekin. Eskerrik asko etorri zaretelako. Jon? Miren? Ana? Eta Bakarne, azalduko dizuet nola jolastuko dugun. Nik Europako Batasuna osatzen duen estatu bateko diruaren izena esango dizuet. Eta zuek diru hori nongoa den badakizuela uste duzuenean, maparen gainean, dagokion lurraldean sakatu. Botoia sakatzean, hemen mapan, estatuaren eremua koloreztatuko da. Jonen kolorea berdea da, Mirenen kolorea urdina da. Anaren kolorea gorria da, eta kolore horia Bakarnerena da. Ondoren, diru hori nongoa den asmatu duenak, diru horren balioa eurotan esan beharko du. 10 segundo izango ditu erantzuteko. Ulertu alduzue? Bai, bai. Presta zaudete? Bai, bai. Ea, has gaitezen. Ana, zer dara mazu hor paparrean? Hemen? Bai, hor. Txantxiku bat aramat. Txantxiku bat? Zer dela eta? Suertea ematen dit. Beno, beno, beno. Nik ere kutun bat aramat. Zuk ere kutun bat aramazula, ez da egia izango jo. Bai, egia da. Potxan daukat. Erakutsiko dizut? Bai, bai, erakutsi. Ona hemen, hau da nire kutxuna. Ara, zer da hori? Ontza handi bat da. Bejon daizula, ea ba, aurrera egin behar dugu. Neukere kutun bat daukat. Zeukere bai, Miren. Bai, neukere bai. Eta zer daukazu ba? Ba, adar txiki bat da. Ikus nahi alduzu, oso polita da. Ea ba, ikus dezagun zure kutxuna. Hauxe da nire kutuna, Fagus Silbatika da bere izena. Oso polita, Miren. Eta zu Bakarne bandara mazu kutxunik. Ez, nik ez dara mat kutxuni gainean. Ezkerrak. Etxean daukat. Etxean daukazula? Bai, etxean utzi dut. Zer da? Jakin baditeke? Kandela bat, etxean utzi dut piztuta. Piztuta? Bai, piztuta, zergatik ez. Baina hori oso arriskutsua da. Bai, Jonek arrazoia du. Hori oso arriskutsua da Bakarne. Ezkerrik asko, Miren. Lasai, lasai lagunak, argi elektrikoa dauka. Ah. Ah, ah. Ze uste zenuten ba? Ez dakit. Beno, zer, hasiko gara? Bale. Prest? Prest. Ona hemen, lehenengo dirua. Honek, 10 libra esterlinako balioa dauka. Denbora. Oso ondo, Miren. Orain esaiguzu libra esterlinaren balioa eurotan. Libra esterlina batek... libra esterlina batek... Baina ze azola dio hori jakiteak. Azken finean, diru horiek denak desagertu horrengo dira. Arrazoia daukazu, Jon. Neuk ere hori uste dut. Ea, has gaitezen. Ana. Zer dara mazu hor paparrean? Txantxiku bat dara mat? Hemen? Bai, hor. Hemen? Bai, hor. Hemen? Bai, hor.
Bai, bi urte barru, 2002an, Europako Batasuneko estatuetan euroa bakarrik erabiliko da. Beraz, 2002 urtean ez da libra esterlinarik egongo. Zergaitik jakin nahi duzu libra esterlinaren balioa eurotan? Beno, kitio gure lehiaketa. Aio! Moskatik zurea, moskatik. Bai.